167 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean. Aste zainduan etxera itzultzen diren ikaslei PCR froga egingo die osasunbideak. Nafarroko kanalaren lehenbiziko fasearen zabaltzeak Azkoien aldeko udaberriko uztak ureztatuko ditu maiatzetik aintzinera. Lurralde kohesioko lanak lizitatu ditu Karkarren biribilgune berri bat eta oinezkoentzako korridore bat eraikitzeko, 420.000 euroko zenbatekoan. Etxe bizitza eskubidea bermatzeko proposamenak aurkeztu ditu Ernaik. Herri lanek apirilaren amaieran 121 A errepide nazionalaren bigarren zatiaren obrak hastea aurreikusi du Olabeko zaharbidetik lantzeko bidegurutzeraino. Nafarroko PPko diputatu ohia Jaime Ignacio del Burgok lekuko gisa deklaratu du Gürtel auzian eta 500.000 pezeta eskudirutan jaso zuela aitortu egin du. Materia organikoaren gaikako bilketak 181 egin du gora azken hamarkadan, Nafarroa lehena da estatuan jardun horretan. Etxeko eta auzoko konpos onenarandako bigarren lehiaketa iragarri du mankomunitateak. Arrazismoaren aurkako kazetaritza mahai inguruarekin amaituko dira Nafarroko gobernuak arraza bazterketari aurre egiteko antolatutako ekitaldiak. Pez Limbo konpainiak koxkak antzeslana antzestuko du martxoaren 31 asteazkenarekin. Lan hau irriziklo euskarazko umore zikloren barruan dago eta duela 2 aste geroratu behar izan zuten. Asteartean 3.085 PCR eta antigeno froga egin ondoren 167 koronavirus kasu berria azaleratu dira Nafarroan. Aste batetik bertzera COVID-aren igoera 170%koa da. Positibo tasa 5,4 dago. COVID-aren 14 egunetako metatutako eragina 180 kasuetan dago. Baeketa masiboak egin dira Milagro, Azedo eta Mendazan eta 17, 6 eta 3 kasu azalaratu dira urrenez-urren. Bestetik gaur berrabiarazi dute AstraZenecarekin txertaketa. Osasun arloko langileak, psikologos, fisioterapeutak, orain 75 urte artekoi emango zaie. Aste zaindura begira ostalaritzaren barrualdeak ixtearen inguruan momentuz ez da ezer erabaki, baina mahai gainean dagoen gaia da. Osasun departamentoak PCR frogak egingo dizkie aste zainduan etxera itzuliko diren foru komunitateko ikasleei. Bestetik azken 24 orduotan 35 ikasle sartu dira konfinamenduan, hoiekin jada 1018 dira beraien etxetan bakartuta dauden ikasleak. Guztien artean 1,64. Bizikidetza talde egonkorrei dagokionez 32 ikastetxetako 56 ikasgeletako kideak daude bakartuta. Guztien artean 1,6. Bakartuta geratu diren ikasleak honakoak dira. Ezkaba zentroko lehen hezkuntzako 6. mailako 23 ikasle eta Barañaingo Santa Luisa de Marillak ikastetxeko lehen hezkuntzako 4. mailako 12 ikasle. Nafarroko ubideko ura Azkoien ingurura iritsiko da maiatzean, argako adarra handitzeko lanen amaierari esker. Udaberriko uztak ureztatu ahal izango dira artoa, tomatea eta piperra bestea beste. Ura 1.200 hektarea berritara baino gehiagotara eramanez. Hala iragarri die Maria Txibite Nafarroko lehendakariak inguruko udal ordezkariei, Nafarroko aurrekontu orokorretan eta Nafarroa suspertu planean aurreikusitako inbertsioak aurkezteko egindako bileran. Ubidearen lehen fasea zabaltzeko lanak jada amaitu dira, argaren adarraren zati berriari esker. 1.000 hektarea hornitu ahal izango dira presiozko ureztatze sarearen bitartez eta beste 240 hektarea inguruko oinezko ureztatze sarearen bidez. Denak ere eraikin berriak. Hori guztia egingo da Nafarroan nekazaritzak foru komunitateko ekonomiarentzat pisu garrantzitsua duen ingurunean. Txibite lehendakariarekin, Ayerdi lehendakari ordearekin eta Elma Sainz eta Juan Cruz Zigudosa konseilariarekin batera bildu dira Azkoien, Azagra, Kadreita, Falces, Funes, Marzilla, Milagro,
eta Albezkezko alkateak eta Goi Herriberako mankomunitateko eta eder konsortzioko ordezkariak. Lehendakariak jakinarazi die Nafarroko ubidea eta prestazio altuetako trena bezalako azpiegiturak garrantzitsuak direla, hots, funtseskoak Nafarroaren etorkizunerako, lurraldera aberastasuna eraman eta udalerrien garapena sustatzeko erremintea gisa. Ildo horretan gogoratu du Gobernu Zentralak 2021 urte honetako 62.667.000 euroko inbertsioa aurreikusi duela prestazio handiko trenaren zatiak aurreratzeko bai Goi Herriberan, bai erdialdeko zonan egun gauzatzen ari direnak. Tren azpiegitura horrekin lotutako obren barnean Txibitek nabarmendu du 72 metroko luzerako zubi berria irekiko dela trafikoarentzat prestazio altuetako trenaren bidean. 115 errepide nazionalean, Faltzes herritik igarotzean, Azkoien eta Herriberri arteko zatian. Nafarroko Gobernuko lurralde kohetsiorako departamentuak 428.289 euroko aurrekontuarekin beza barne, 134 errepide nazionala karkarreko biribilgune berria berritzeko eta oinezkoentzako korridore bat eraikitzeko lanak lizitatu ditu. Industrialdera eta futbol zelaira oinez sartzeko. Interesa duten enpresek apirilaren batera arte aurkeztu ahal izango dituzte eskaintzak. Proiektuak erran bezala industrialderako eta futbol zelairako sarbidean harrapatzea arriskuak murriztea ahalbidetuko du. Gaur egun ez baitute oinezkoentzako pasabiderik. Gazteok non etxe bizitza eta gazte emantzipaziorako proposamen bat txostena aurkeztu du Ernaik asteartean Iruñako parlamentuaren aintzinean. Alokairu soziala eta etxe bizitza publikoa beharrezkoak direla azaldu duten. Alokairua ordaindu ahal izateko gazteentzako diru laguntzak eskatu ditu, alokairura gazte baten diru sarreren 15% gehienez bideratzeko. Hala bestelako etxe bizitza eredu edo proiektuak sustatzea exigitu du Ernaik. Gu gaurkoan Gazteok non txostena aurkeztera gatoz, zeinetan mai gaineratzen ari den eztabaida gazte ikuspegia txertatu nahi diogun, eta gure ekarpena egin etxebizitzaren aldarriari. Izan ere, gazteak larrialdi egoeran gaudela esaten dugunean, etxebizitza ere da horren faktore. Pandemia are ezaugarriago bihurtu gaitu, baina egiturazko arazo bat da eta izan da etxebizitza. Esaterako, Euskal Herriko emantzipaziorako batazbesteko adina 30 urtekoa da. Europan, berriz, 26 urtekoa. 2019an, 1.372 etxegabetze egin ziren Euskal Herrian. Horietatik, 1.068 alokairuari lotuta zeuden. Euskal Herriko etxebizitza parke osoaren 17,4%a dira erabilera iraunkorrik ez duten etxebizitza. Hau da, 270.000 etxebizitza. Alde batetik, etxebizitza eskubide subjektibo gisa onartzeaz gain, aplikaziorako neurri zehatzak behar ditugula. Etxegabetxeak gelditzea ezinbestekoa dugula, inor ez etxerik gabe ez gelditzeko. Gazteon emantzipaziorako politikak eraginkorrak eta neurri ausartak hartzeko beharrezkoa da. Alokairu soziala eta etxebizitza publikoak behar ditugu, hau da, parke publikoak handitzea. Okupazioaren despenalizazioa. Alokairua ordaindu ahal izateko gazteontzako diru laguntzak. Alokairua gazte baten diru sarreren 15% izatea alegia. Bestelako etxebizitza eredu edo proiektuak sustatzea, bizi eredu komunitarioan oinarri. Eta Nafarroako kasuan espezifikoki, etxe hutzak etxebizitza eskubideen mesedetan jartzea. Nafarroan 19.000 etxe hutz inguru daude. Hauek etxebizitza parke publikora bideratzea bidezko alokairuaren bitartez. Euskal Herriko erakunde administratiboko gobernu ezberdinei etxebizitza problematikari erantzuna eman diezaietela exigitzen dugu. Gaur-gaurkoz garrantzia bereziko auzietako bat baita alokairuaren arautzea. Alde batetik, etxegabetzeen kontrako neurria ere bilakatzen delako. Gehienak alokairuaren ondorioz, alokairu hauek ordaintzen ez direnaren ondorioz ematen direlako.
funtsputrei eta kapital finantzieroari aurre egiteko mekanismoa ere badelako. Eta bestetik alokairua sarbidea erraztuko dutelako. Gazteon kasuan emantzipaziorako aukerak nabarmen areagotuko litzuzke. Gazte langile eta herri sektoreen bizi baldintzak hobetuz. Argi geratu da etxebizitza eskubidea ez dela Madrilen bermatuko eta Euskal Herritik eta burujabetzaz lortuko dugula. Lurralde kohesiorako departamentuak herri lanen eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez, aprilaren bukaeran 121 errepide nazionalaren bigarren zatia eraikitzeko lanak hastea aurre ikusten du. 12 kilometroko tartea egingo da Olabe zeharbidetik lantzeko bidegurutzeraino. Datozen egunetan lanen behin betiko esleipena egitea aurre ikusten da. Bigarren tarte honen nobedade nagusienen artean, nabarmentzekoa da Etulain eta lantzeko sarbiden berrikuntza egungo bidegurutzen zabalkundeak eta aldaketak direla medio, zeinetan barne hartu diren gorriz seinalaztutako sarrera eta irtera errail independenteak. Errepidetik aldendutako biribilguneak eta argiztapen sistemak. Horrez gain, enderitzeko ego irterako biribilgunea edatuko da eta aurrerapen tarteak berrantolatuko dira. Kontrako norantzkoa ez inbaditzea zainduz eta metalezko barrera bereizgarriekin kontatuz. Ibilgailuen ilarak murrizteko eta ibilbidearen bide segurtasuna bermatzeko asmoz. Gogoratu behar da, otsailean abiatu zela 121 errepidea, 2+1 motako errepidea bihurtzeko eraldaketa. Bere segurtasuna eta funtzionaltasuna hobetzeko helburuari jarraiki. Lehenengo tarteko obrak, zeinek barne hartzen dituen Ezkaba eta Olabe arteko tunelak, aurreikusitako erritmoan doaz aurrera. Udazkenean amaitzea aurreikusten da eta 8.100.000 euroko aurrekontu batekin kontatzen duten. 121 errepideko 2+1 proiektua ezaugarri hauetako lehenengo eraldaketa integrala da Espainiako errepide batean. Izan ere, egundaino 2+1 motako diseinuak Kataluniako errepiden sareko tarte heterogeneotan baino ez dira exekutatu. Errepide mota hauek sustatzeko helburuarekin garraio mugikortasun eta hiri agenda ministerioak errepiden zuzendaritza orokorraren bitartez onartu berri du 2+1 errepiden gaineko lehenengo arau espainiarra. Horrela, hibrido bat eratuz autopisten autobiden artean bereixitako 2 galtzadekin eta galtzada bakarreko ohiko errepideekin. Garraio mugikortasun eta hiri agenda ministerioaren arabera errepide mota hauei buruz aipatu ahal diren abantaila nagusienak ondorengoak dira. Segurtasun baldintza hobeak ohiko errepideari dagokionez, zeren lortuko lirateke zerbitzu maila hobea, ibilbidean garatutako batez besteko abiadura handigoekin. Ingurumen kalte urriagoak autopista edo autobide batekin alderatuta. Diseinu baldintzen malgutasun handiagoa, ohiko errepide batean ezinbestekoa den aurrerapen distantzia lortu behar ez izatea. Ibilgailu motelei aurreratzea ahalbidetuz, haien presentzia esanguratsua izaten den tokitan, eta ageriko murrizketa eraikuntzaren kostuan autopista autobide batekin alderatuta. Aipatutako abantailen ondorioz, ministerioak arau bat landutu zeinen arabera administrazioak, proiektugileak, personal teknikoak eta bar hornituko diren 2+1 errepide baten proiekturako funtseskoak diren erabaki guztiak barne hartzeko oinarrizko euskarri batekin. Horrela, Espainiak arau berezi batekin kontatzen du gaur egun Europako herrialde ugaritan, Suedia, Finlandia, Alemania, Frantzia, Irlanda besteak beste, eta munduko gainerakoetan Estatu Batuak, Kanada edo Australia, esperientzi zabalarekin kontatzen duten errepide hauetarako. Are gehiago, bere errepide sarea edatzeko eta hobetzeko bidean dauden herrialdeen artean dago esaterako Polonia, zeinetan irtenbide honen aldeko apustu irmoa egin den. Jaime Ignacio del Burgo, PPko diputatu ohiak auzitegi nazionalean deklaratu zuen atzo Gürtel auziaren inguruan, lekuko gisa. Bertan adierazi duenez, duela 25 urte, 500.000 pezeta jaso zituen eskudirutan. Elena Murillo, UPNeko zinegoziaren alde etaren atentatu baten ondorioz, haren etxe bizitza suntsituta geratu baizen.
Delburgok entrega hori legezkoa dela esan du uneoro ordainagiri bat sinatu zuenla eta zinegotziak hartzeagiri bat igorri zion Espainiako Alderdi Popularraren gerentziari eta zalantzan jarri du operazio horren aitorpena Gürtel auzian lehen etapako epaian erabili izana alderdiak bekutxa bat zuela esateko. Nafarroko Alderdi Popularreko diputatu ohiak lekuko gisa deklaratu du Gürtel auziaren epaiketan. Haren ustez, diru ematxe horrek ez du alderdiaren kontabilitatea justifikatzen. Delburgok esan du 1985 kongresuan egon den bitartean beti defendatu duela alderdi politikoetan doaintza anonimoak kentzeko beharra, eta hori ez dela lortu 2007 arte. Materia organikoaren gaikako bilketak 181 egin du gora Nafarroan azken hamarkadan. Foru komunitatea estatuan lehena da bilketa horretan. Gaikako bilketari dagokionez materia organikoa da lehen gaia eta paperaren eta kartoiaren zein ontziarinen eta beiraren gaikako bilketari dagokionez Nafarroa ere lehen postuetan dago. Hauek dira, Itziar Gomez landagarapeneko eta ingurumeneko kontseilariarik eta Raúl Salanueva hondakinen ataleko buruak aurkeztutako 2019ko eta 2020ko hondakinen emaitzen aurrerapenaren daturik nabarmenenak. Aurkeztutako aurrerapena etxetako eta dendetako hondakinen emaitzei dagokie, hoien sorkuntza volumena 2020an guztira 283.000 tonara iritsi da, alegia 2019koaren oso antzeko kopurua. 2010 urtearekiko 3% murritzagoa izanik. 2017-2027 Nafarroko hondakinen planaren erreferentziazko data kontuan hartuta. Frakzioen araberako gaikako bilketan nabarmentzekoa da materia organikoaren evoluzioa izan ere 2010an 11.105 tonakoa izatetik 2020an 30.648 iritsi da. Horren arabera 10 urtetan eginiko gehikuntza 181 izan da. Horrela gehien handitu den gaikako bilketaren frakzio bihurtzen da eta bere edapena dagoeneko foru komunitateko herritarren 185 iritsi da. Erabateko edapena 2021an lortzea aurreikusten da, halaber herriberako mankomunitateko bere instalazioa iragarri ondotik. Beste emaitza azpimarragarrienetako bat, berrerabilerako eta birziklapenerako prestatzeko bideratu den hondakinen kopuruaren evoluzioan datza. Izan ere, 2020an, Nafarroan bildutako guztiaren 47an kokatzen da, beraz, eta Europako zuzendaritza ezarritako 50%aren helburutik oso hurbil. Zifra honen gorakadaren hasiera 2017an gertatu zen. Kontseilariak azaldu duenez, konplimendu maila hori Nafarroko hondakinak kudeatzen dituzten tokiko 16 entitaten multzori dagokio, baina horietatik 14, 13 mankomunitate eta Baztango udalak jada lortu eta gainditu dute 50%aren helburu hori 2019an eta 2020an. Zentzu honetan Itziar Gomezek aitzatespen berexia adierazi die herritarrei eta tokiko entitatetan eta tratamentu solairutan inplikatutako langile guztiei hondakinen kudeaketa egoki baterako eginiko beren lanagatik. Eta eredugarria bezala kalifikatu du tokiko entitate txikiagoen inplikazioa bereziki materia organikoa bereizteko emandako laguntzan. 2020 urteari buruz aurkeztutako datuen arabera, pandemiak eragindako egoera bereziak Nafarroan ez du eragin gorakadarik hondakinen sorkuntzari dagokion volumenean. Aitzitik zifren arabera sorkuntzari 1,3 murriztu da biztanle bakoitzeko, 434 kilo gutxiagokoa izanik 2019an eta 430 gutxiagokoa 2020an. Jaitsieraren arrazoia izan da, beste faktoren artean, konsuma moteldu, bizi ohiturak aldatu, elikagaien hondakinak aprobetxatzeko kontzientziazio garatu eta sensibilizazio zein prebentzio kanpainen eraginkortasuna finkatu izana. Iruñerriko mankomunitateko lehendakariak David Kanpionek etxeko eta auzoko konpost onenarendako bigarren lehiaketa aurkeztu du. Iruñerrian konposta egiten duten persona guztientzat.
Hain zuzen, lehiaketaren bigarren edizio hau lehenbizikotik 11 urtera egingo da, aurreneko hori 2010ean antolatu baitzen. Iruñerriko mankomunitateak etxeko konpostajerako sustatzen dituen kanpainetan parte hartzen dutenek parte hartu ahal izango dute lehiaketan, eta bai konposta beren kaxa egiten dutenek ere. Eta auzoko konpostajerako gunek ere izena eman ahal izango dute gune bakoitzeko voluntarioen bidez. Aurkezpena Iruñeko Mendebalde auzoan egin da auzoko konpostajerako gunean eta bertan azaldu den moduan jasotako izen emate guztien hautaketa bat egingo da, lehiaketara igaroko direnean. Gehienez 100 parte hartzaile izango dira, 80 etxeko konpostajean eta 20 auzokoan. Ondoren talde tekniko espezializatu batek konpos ontzietako laginak bilduko ditu maiatzan eta lagin horiei balorazio prozesu desberdinak egingo zaizkie. Azken hautaketa finalista bat zehaztu arte, hartara gero hautaketa finalista hori ebaluatuko du epaimahaiak. Mankomunitateko lehendakari David Kanpionek konpostatze sistemaren ezaugarriak nabarmendu nahi izan ditu eta bai etxean edo auzoko gunetan komunitate osorako eredugarria den lan iraunkor bat egiten duten persona guztien konpromisoare. Haien lanari esker hondakinak baliabide bihurtzen dituzte, baratzerako edo lorategirako erabil daitezkenak, hartara iraunkortasunaren eta ekonomia zirkularraren adibide ezin hobea dira adierazi du Kanpionek. Etxeko konpos onenaren saria diru kopuru bat izango da baratzerako eta edo lorategirako produktuekin edo Nafarroko landetxe sareko establezimendu batean nekazaritza turismoko egonaldi batekin trukatu beharrekoa. Hartara, lehen saria 600 euro izango da, bigarrena 300 eta hirugarrena 150. Auzoko konpos onenaren saria berriz guneari aitortza publikoa egitea eta konposta egiteko gune horretan parte hartzen duten persona guztientzako birziklapen materiala ematea izango da. Lehiaketan izen emateko epea zabali dago eta apirilaren 13an bukatuko da. Aste honen amaieran bukatuko dira Nafarroko gobernuak migrazio politiketarako zuzendaritza nagusiaren bitartez hilabete honetan antolatu dituen arrazismoaren aurkako ekimenak. Ostegunean hilak 25 amaiera emango zaio Nafarroko Filmotekan zinema zikloari eta ostiralean Kondestableen arrazismoaren aurkako kazetaritza mahai ingurua egingo da. Irri ziklo euskarazko umore zikloa astebetez luzatuko da martxoaren 33 arte asteazkenarekin. Pez Limbo konpainaren Koxkak antzeslana taularatu ahal izateko, zeinak pasade martxoaren 10an geroratu behar izan baitzen. Koxka antzeslanak 3 istorio desberdin ezoiko 3 egoera eta 3 korapilo kontatzen ditu 3 pieza laburren bidez, umorea ezaugarri nagusitzat hartuta. Tripaki salda umore traidore xerra bat antzeslanak Raúl Camino eta Begoña Martín Trebiñorekin kinkalarrian dagoen emakume baten historia kontatzen du, zeina bere konfiantzazko harakina izan zenarengana jotzen baitu ezoiko zerbait eskatzera. Egoera larria da, are gehiago bertan dauden beste persona batzuk bat-bateko triskantza baten lekuko bihurtuko direlako. Olio ama, Ernaldiko umore nahasia lanean, historia mediku konsultategi batean kokatzen da. Haurdunaldi luze baten historio moz bat da Josune Belez de Mendizabal eta Aitor Perezekin. Semearekin lotura handia duen ama bat eta toki okerrean dagoen mediku bat. Azkenik Boxers umore txakurra lanean Raúl Camino eta Aitor Perez kontu klandestino baten erdian dauden bilagun dira, eta horri esker dirua erraz irabaz dezakete edo aitzitik galbidera eraman. Oso gutxi dute gauza solte gutxi batzuk, txakur mamu bat eta izen falsu batzuk, baina euren esku dagoen guztia eginen dute ikuskizun on bat eskaintzeko. Bestetik, gaur asteazkena irri ziklok hitzordu berria du Nafarroko Antzerki Eskolan Loser galtzaileak antzeslanarekin. Aitziber Garmendia eta Jon Plazaolaren eskutik, 2 telebistako aurpegi ezagun eta aintzatetxiak, ETB-n, estatu mailako kateetan eta zineman egindako lanengatik. Emanaldia, arratsaldeko 7 hasiko da, sarrera 4 eurotan dago salgai.
Ubebikoitza laeskueladeteatro.com webgunean edo Nafarroko Antzerki Eskolako txarteldegian. Imanol eta Sarak 40 urte inguru dituzte eta ez dute gizartearen ustez adin horretan eduki behar luketen ezer. Ez seme-alabarik, ez bikotekiderik, ez dirurik, ez etxerik. Horregatik galtzailetzat jotzen dituzten beren buruak. Uste dute ezinen direla aurrera atera, ez dutela zorionsu izatea merexi, baina oker daude. Mundu guztiak duelako zoriontasunerako eskubidea, eta zorionsu izatea ez dagoelako ondasun materialen edo moden mende. Gure esku dago, gure beldurrak eta mugak gainditzea. Imanol eta Sara bakarri daude, baina horrela egoteari utzi nahi diote. Zoritxarrekoak dira, baina hori izateari utzi nahi diote.